Epa lagunok, emango da bueltan estelares gehiagorekin, bakitara gustatzen zaizuela, eta nik abatzen dago koitadu bat bezala. Porque kriston emozio eta kriston posa ematen nau horrelako jokak guztok izatea. Eta ezin dut aguantatu, bakit jarraitu nahi dut, grabatu behar dut Minecraft ziurazki gaur ostirala, saio hau ikusten duzunaren aurrerago izango da, ziurazki aste buruan zehar edo datorren astean, edo aurrerago, ezakit. Badakit Minecraft daukadala grabatzeko eta beste... Zergatik ez dago hau? Jode, erratu nahi zela, kontxo. Bai, hori da, erratu naiz kargatzen partida. Me katxiz! Musika inoiz baino epikoagoa. Dago hau investigatzen, primeran. Eta gero nabidali behar dugu sistema hau sondeatzera. Bale, zientzia lortuko dugu hemen, hori ondo dago, eta... Joder, energia dekogu. Mineralak balditut behin bat, baina bueno, energia be ondo dator. Baina mineralak behar ditugu gehien bat. A ber, barkatu, Coca-Cola nago daten eta... Bale, hori dago, ongi. Eta dago hau investigatzen, anomalia hau. Bale, bukatzeko zeian dago hori esan da. Tendeko postu frontesa, segurazki hemen, igual hemen egingo dugu. Remolque de asteroide. Por alguna razón alguien remolcó un asteroide a una órbita estable alrededor de Discord 6, barcato. En su superficie aún pueden verse las secciones enormes del motor y los propulsores de freno. Aunque hace tiempo que no funcionan, quizá quien hizo esto... A ver, no funcionan, barkatu, punto. Punta batzutan irakurtzea hasten ditut. Quien hizo esto también extrajo los minerales del asteroide, pero parece que abandonó esas operaciones poco después de comenzarlas. Interesante. Zukona mugitu. Hemen egingo diogu beste lortzen dugunean. Hori egingo diogu beste postu fronterizo bat. Hortxe. Bueno, egin dezake hemendik buelta. Denbora gehiago emango dio, baina... Horrentxe bertan ez egu asko sola. Vale, gero esan dekogu zintzaren movida... Ogetamairu hilabete egon primeran etorriko zego energia lortzeko. Eta gero hauek 22 hilabete, vale. Vale. Hemen dago energiako postu bat egiten. Amor, la noche, lororororo, lororororo. Es que justo bidali diote esan dit lagun bat Soriara doala, eta claro, bidali dio kamino Soria, joren nago gabineteka ilegalirekin buruan hor. Bares, que lugares tan gratos para conversar. No hay como el calor del amor en un bar. Eta egia da. Eta ez baduzu sinesten joan iturri bidera. Me cago en tal. Hau badago iaia, oso. Janari ez ondo goaz. Bost, osea, bat, bi, iru, lau, bost, sei, bat galdu beharko dugu janariagatik. Eta segurazki izango da hau. Edo hau, ez dakit, ikusiko dugu. System survey Complete. Ostia. Zenbat ilargi dituen hau. Amoi, eta honek. Bau harin bukatuko du sondeatzen, baina, bueno, pi planeta, ojito, bi ilargi habitable, Ez dago bat ere txarto.
Sortu zu basondea hau. Badibidez. Eta hemen ja falta 6 uraikitzeko. Epa. Honena. Venga. Eta horrekin ja hor dekogu energia soberan. Behar duguna da, behitu hemen 3 mineral ditugu. Hemen dekogu 3 mineral pibat energia eta zientzia asko, 2 mineral. Mineral bakarra, baina zientzia asko, 2 mineral, 2 zientzia eta boste... Flota hau ez da oso potentea. Ja, bueno. Egin barko dugu beste... Mainazteko rekurtsoak egiteko. Bestela jartzen duen beste korbeta bat ere ekitzera. Eta joaten ginen horra eta gutxien ez horik entzen genuen erditik. Sondear sistema. Zenez hau bakarrik... Hau da badakigu... Bakarri zen... Egun eraso dekotela, beraz, egiten dugu beste korbeta eta ematen dugu horra foleuta eta ematen dugu hipoitzen ditugu. Ah, ondo! Bamendik ezin dugu ezer sondeu. Ba, ona. Hau harin amaituko du sondeatzen, ziurazki, así que... Bi energia... Planeta hau dira super politak, tio. Ezin naiz bizi hemen, baina, joder. Kiston politak dira eta hau be. Construir korbeta. Gainera egin dezakegu beste postu balda zela ze. Oh, bi mineral. Tundra da, ezta? Mundo tundra, bai. Hostia, lau zientzia, Invernadero desbocado. Indígena contamina este mundo hasta el punto de desatar un efecto invernadera. Aún se puede encontrar en su tóxica superficie las ruinas sin vida de antiguas fábricas y centros de población. Joder. Claro, hemen adibidez Lobotak bai etorri aldirera. Bale, hain behar ditugu... Claro, eta, vale. Zuk etorri adibidez... Ona, zaki. Zeu zer egitearren, baina. Eta zeu ona etorri adibidez... Beitu sort... baina kanpoz dago. Putadatxoa. Ezakin nola eroan. Hori interesgarria da, baina kanpo geratzen zaigu. Momentuz. Hori momentuz etorri... Ona. Interesgarria dela hau. Eta gure flota txikitzoa bidaiatzen doa. Gure bolondresak. Ezin diogu aldatu izena? Bolondresak jarriko diogu. Ale. Hau ya bolondresak deituko dira betiko. Behin betiko, simple bezaitiko. Ez dugu etziko.
Burrukak zera zuzenekoan ikusi duzuen nolakoak diren ezkan hiltzartu. Nahiko, simpletxoak, baina galanteak, politak. Da, nire ustorako gutxienez ondo eginak. Wow. Planeta batzuk dira benetan flipanteak, Engage the enemy! Ordo, abiadura nahiko desenta dekote, Hori bai. Eunda bost eta guk dekogu abantaia, eunda mazei. Haiek ez dakit babesak edo eskutuak edo izango duten, ustut ezetz, guk bai. Ez, guk bez. Interesgarria izango da. Haiek super urrunetik ja kristoen aberia egoten digute. Bale, gure general ego da niveles. Segurazki naberen bat galduko dugu, Hori argi izan. Naiz eta momentuz gudekogu irabaztekoak. Eta badirudi irabaziko dugula momentuz. Egon. Kenduko dugu hemendik. Nave científica. Hau. Bi energia. Sonde hau. Eta zu eraikin. Hau, otara falta zaigu. Vale. Bardun bitartean zeu. Eraiki hemen. Hau. Ikusi dut hortik zegoela bai hemen. Txezun gara ona. Eta jarratuko du ikusten burrukatxo hau. Dekura hor korbeta pare bat ja. Baitu bat, nabe bat elertu dugu primeran. Korbetat galtzeko zurian gaude, Ojito, korbetat galdu dugu. Momentu zabantaia deko gorendik. Besteate lertuta, irabazita dago, baina Gogorrak dira, beste korbetat galduko dugu benetan. Ui, gutxi batik. Ba, joan bazera errekuperatzera. Eta dugunan bidaliko duguna... Zera, hori investigatzera. Ez dekogu denbora asko. Vale, denbora limitatuak, eskonbroak denbora limitatu bat dekote. Baina gero hortik atera ditugu abantaiak, arma berriak eta lakoak. Mundu tropical, eta bost, ostia. Interesgarria, eta ditu anilloak eta dana. Hau oso interesgarria den planeta da, eta boste tokiekin, ojito. Oso interesgarria. La explosión de Antana ha revelado que ciertas regiones del planeta albergan una primitiva protocivilización alienígena, nuestra neolítica. En el fuego ya tiene un lenguaje, pero aún no hemos visto pruebas de comunicación escrita o metalúrgica. Osea, hasi dira pizka bat gauzak egiten lortzen, baina dago super ondo dago, osea, planeta hau da primerakoa bizitzeko aldugunean. Eta mundu tropikalak izango dira lehenentarikoenak, porque hor planeta bat izatea, ojito. Ojito, ojito.
Vale. Dago hori irekitzen eta horrenik geratzen zaigu pizkatxo bat. Amabi, osea, hilabetetxo batzuk. Vale, ez dakit zenbat goazen, por cierto, bada espada kontrolatu nahi dut. 5 minutu, bala, horren diteko guden bola. Ongi, ongi. Investigar. Venga, investigazioa bukatuta. Oh! Babesak. Osea... Korbeta herria egingo dugu. Ertein bat izango duena. Como la 90. Seguro es que azkenean antzeko parecido, eh. 5,90 gogoratu behar dut. Be, antzeko parecido. Azke, agoratuko da. Hau, bai. Korbeta bi. Gorde. Hau, eta hau emaitu du hemen mineralak. Oh, ez esan. Egingo didala liada. Hora ekitzekoa da, ez esan. Eraikiko duela. No fastidies. Ez esan egingo duela, nik uste dudana. Badirudi ezetz? Bai. Egingo du nik uste dudana, beraz, honetorriko gara. Baina ja... Koitadua, ja... Buah, que putada! Que putada, chaval! Buah, chaval, qué putada. Lo que creíamos montañas en el hemisferio sur de Dimis 6 resultan ser los inmensos restos esqueléticos de una forma de vida alienígena colosal. Los huesos tienen 3,4 miles de millones de años, pero nuestros científicos descartan que Dimis 6 pueda haber tenido vida de ese tamaño en ningún momento de la historia del planeta. El oficial científico Boki ha preparado un proyecto de investigación especial para profundizar en este misterio. Vale. El gobernante. Buah, chaval, qué putada. Egin digute hor kriston putada da, nahi nuen hori jarri. Supuesto fronterizo. Aukera ere ikiko dugu hor eta ea pizkat lan zonalde hau babesten dugu alde honetatik. Bukatu dute erreparazioak. Nahi dudana da izatea beste korbeta, berrien korbeta bat, a ber, zenbate kostatu egiten duen 37. Ja, baina dauka bloko badatxe eta dauka bat, osea, dauka puntu bat gehiago eraso, osea, ojitos de la broma, Lortuko dugu zientzia asko hori ondo dago. Nasitzen, bala, edo dago eraikitzen duena. Ba, egin digute kiston putada, chaval. Baina, bueno. Presioa sartuko zuten argita garbi,
Bale, barbada ediktoren nabe iratuko du, eta guen ediktore interesantea den ediktoren bat. Epa. Ediktoak hemen ikusten dira eta, bale, ediktoak kostago egiten dute normalen hauek. Eta kustantzen dute koste basiko bat. Campaña de reeducación, emisión de propagandística, tierra de oportunidades, proyecto de infraestructura. Ba, baina ez deko gu behar dana. Beraz ez eres. Al momentuz mineralak behar ditugu. Debris analyzed. Construction complete. Vale. Orain sondau sistema. Ez ere egiten duen jokoa ikusterakoan bioko dela alde berberetik eraikitzen. Porque beraz ida hemen puesto fronterizo bat eraikitzen eta nik hemen. Orduan, nahiko antzeko parizio bukatuko dugu. Dago hor. Jota fuego. Oh, ze polita. Jo, benetan daude irudi batzuk direla super polita. Bi bat planeta gaseoso ditu sistema honek, lau. Sistema honek ustut izango litzatekela, baina bueno. Esan doa zientzia, 14 hilabete, 5 hilabete, honekin ja lortzen dugunen izango da energia tutiple. Gaina errekurtso estrategiko bat irabazten dugu. Eta jaiei hasieratik errekurtso estrategiko bat izatea da benetako abantaia. Vale, ba investigau. Research, my friend. Tuko dugu erekin nabe hau, eta eramango dugu ona egitera postu bat, porque mineralak, momentuz energia deko, behar duguna da mineralak. Vale, eta postu fronterizo bat edo pare bat ere egin beharko ditugu, edo kolonia pare bat ezarri hemendik. Saiesteko hauek ona etortze, eta lan guke adibidez hemendik edo hemen adibidez bat jartzen dugu postu fronterizo bat, eta hemen ja mozten diogu bidea. Ikusiko dut nola egiten goazen, baina ideia hori oso interesgarria da. Barbara utzi diote hemen erekitzari, nor daki. No, eta bibalau dekote 1,78. Eta ja babesak ditugunean korbetetarako izango da la red dios. Complete. Vale. Hostia, si energia eta lau mineral, Torri hau sondeatzera ezer dagoen hor. Bitxikeria daukat hor hain apartauta. Velero solar. Descubrimos una velero solar abandonada en órbita alrededor de Bernilion Vía. La nave de velocidad subluz fue construida por una cultura desconocida y parece tener varios miles de años. Una de las grandes velas tiene un gran desgarrón, posiblemente causado por el paso de un meteorito, que parece haberla inutilizada. Aunque la tecnología es bastante anticuada, la nave tiene un diseño de ingeniería interesante. Bueno, zientzia eman digute, hori beti primeran dago. Ja bete bat, falta zaigu ja rekurtso estrategiko bat irabazteko.
Osi bete honen, hau, pasatzea, baina. Research complete. Primera. Eta horrekin irabazten dugu, plantas de montaje de corbetas. Venga. Eta horrekin irabazten dugu rekurtso berezi bat dela, hau, balio duela energia egiteko. Kasu honetan badekogu, bereganatu dugu, bereganatuta dago. Eta tatxe bat dugu, ez dakit hau den, edo dagoetako, ez. Osunaldo honetatik badirudi ez dagoela gehiago. Ostia, bederatzi mineral, txabal. Hau interesatzen zaigu baita ere, Ez dago gure lurralden barruan. Beto, hemen ere badeko gu. Hau interesgarria da, bat batean. Eta hau bez, zeirekin. Oh, justo kanpoan geratu da. Wow! Justo kanpoan. Baina egongo da pelea. Bueno, horre mugak esartzen badugu primeran. Inoiz baino beto egia esan da. System survey Complete. Zer, ez dago ezer? Po baia. Zerako sistema me. Sondeo. Sondeo. Rekurtsoak ditugu. Ole. Zuko hona etorri, eta erekin hemen. Eta hau bereganatuko dugu, baina ja. Bale, hemen ja mugak esarri dizkio gune hauei. Hemen, eta jai dekote hemen. Beraz, hemendik ja zindera gehiago etorri. Sol. Ditzen da sol, benetan. Ostia, katxo sistema. Oi balo, behitu hau. Imperio no identificado. Hemen dago beste norbait edo iruditzen zain niri. Hau da estazio bat, edo zen, baina neko antxinakoa dirudi. Este es una estación alienígena. Hau badirudi euski sistema, chaval. Bueno, sol hiru lurra izango. Lurra, Marte. Júpiter eta Plutón, Saturno. Ostia, hau igual da anomaly found. eguzki sistemaren errekreazioa, Ojito. Ojito, igual era eguzki sistemaren errekreazioa. Bueno, ez dakit zenbat guazen, por cierto.
Bai, usteko garaia luzago eta 10 minutu dira, pilo bat luzatzen denez, hau saioekin, baina, bueno, espero guztuk izatea, guztuk izan gozebak izan barzuen, eta esterik gabe zaindu, eta horrengo latela unok, agur!